Liburu hau egun bateko bizipenetan oinarrituta dago. Israek eta Musik 14 urte dituzte, eta ekialdeko herrialde batean daude, zehazki gerran dagoen herri batean. Egunero, beraiek bizitzen diren zulotik atera eta janari bila joaten dira, eta hildakoen artean dauden janarien soberak biltzen saiatu egiten dira. Baina arazoak agertzen dira, frankotiratzaile bat haiek hiltzeko nahiarekin. Hortaz, beraien beharra edo eginkizuna frankotitzailea hiltzea beraien arteko guda amaituta tematiko. Horretarako, pista bat zuten frankotizatzailearen lehenengo tiroaren eta bigarren tiroaren artean 5 segundoko tartean uzten zuen dira. Bigarren tiroaren ondoren frankotizatzailearen kokapena jakiteko aukera zuten. Ordu batzuk pasata, Abbas, 12 urteko mutiko batek hiltzen da gure lagunen abenturatan. Tamalez, frankotizatzaileak Abbas akabatu egiten zuen, hauek bere bila zeudenean, baina horrek Musik eta Bisherrari haren kokapenaren berri ematen die. Azkenik, Bisher frankotizatzailearen atzetik joaten da, bera, hiltzeko asmoarekin. Zer gertatuko zaie gure lagunei eta frankotizatzaileari udarekin bukatzea lortuko ahal dute?